out of the rainfall. Egungo etxebizitza ereduaren aurrean okupazioa zilegia dela argi esaten dugu. Eta oraingo honetan ba aurrera pauso bat eman dugu, auzoari eskatuz etxe hutsen bat ezagutzen badu edo bere atarian ba etxe hutsen bat baldin badago, emantzipazio bulegoari esatua. Ez bada asteburu honetan, ba astelenetan irekita dagoen auzotegin irekita dagoen emantzipazio bulegoan. 6:30tik 7:30 arte. Gaur hori akampada bat montatu dugu, gero orain 6:30 aterako gara kalejiran auzotik ba argita garbi gure mezua alarazteko eta gero kontzertu batzuk egingo ditugu. Gero afaria eta bar eta bihar goizean ba egingo dira adinez benitarako ekintzak eta gero argazki erraldoi bat. Auzo guztia gonbidatu dagoena.